Ekainean zabaldu zituen begiak Txilen Vera Rubin behategi astronomikoak. Orduz geroztik, hauek bezalako irudi ikusgarriak datozkigu handik. Aitzakea horrekin gaur, teleskopiorik aurreratuenek nola funtzionatzen duten eta zer ikusteko gai diren erakutsiko dizuegu. Urrutira, oso urrutira begiratzeko balio dute gailu horiek, baina baltzen ekiten munduko teleskopiorik aurreratuenen elementu eta pieza asko hemen bertan egiten direla. Ahas gaitezen! Zerura begiratu eta kosmosaren xehetasun txikiena ere atzematea. Horixe izan da urtetan astronomiaren ametsa. Vera Rubin astronomia behatoki modernoa amets hori egia bihurtzera dator. Teleskopio honek 8 metro baino gehiagoko ispilua du eta astronomiari eskainetako munduko kamera digitalik handiena. Txileko Cerro Patxon mendian kokatuta dago. Leku ezin hobea, zeru australa behatzeko eta kartografiatzeko. 10 urtez mapeatuko du, historiako pelikula astronomikorik handiena sortuz. Zehazki, behatokiaren misioa, materia iluna, energia iluna, eguzki sistema eta esne bidearen eraketa aztertzea izango da. Unibertsoa ulertzen lagunduko duen, datu kopuru izugarria sortuko du. Behatokiak ekainaren 23an jaso zuen lehen argia, baina orain azaroan ekingo dio buru belarri operazio zientifiko guztiak martxan jartzeari. Vera Rubin behatokia zerua etengabe atzemateko diseinatuta dago, eta gai da unibertsoa aurrekaririk gabeko eskala eta abiaduran mapatzeko. Vera Florence Cooper Rubin zientzialari estatubatuarra izan zen, galaxiak gure begietarako ikusezina den materia batez beteta daudela deskubritu zuena. Horrela frogatu zuen materia iluna existitzen zela. Ari zortzaio beraz, unibertsoa ulertzeko modua eta astrofisika modernoa eraldatu zituen kontzeptuaren jatorria. Kosmologiaren arloan aitzindaria izateaz gain, egunerokoan gizonezkoena zen eremu batean aurrera egin behar izan zuen. Emakumeak astronomian jardutearen aldeko ekintzailea, emakumezko astronomo gazteek aukera gehiago izan zitzaten borrokatu zuen eta haien lana babestu. Materia ilunaren aurkikuntza bere bizikoa izan arren, Rubinek ez zuen inoiz fisikako Nobel saria jaso, eta horri bidegabekeria nabarmena iritzi zion askok. Horregatik, eta agian injustizia hura irauli nahian, hasieran jarraipen sinoptikoko teleskopio handia izena zuen behatokiari, Vera Rubin izena jarri zioten 2019ko abenduan. Gutxi gora bera 11.000 kilometro daude Txileko Cerro Patxon mendiak eta Eibar artean. Urruti egon arren, Tekniker Zentro Teknologikoko ingeniariek egunero egiten dute bisita ara. Ia 2.700 metroko altuerara dagoen, Vera Rubin behatoki astronomikora. Telematikoki noski. Teknikerrek ikaratu ditu Vera Rubin behatokiko tresnetako batzuen mugimendua kontrolatzeko sistemak eta hainbat segurtasun sistema. Ara hor, eguneroko bisitaren arrazoia. Gauzak bertan daude, montatuta daude, konektatuta daude, baina oraindik fino jarri behar dira, dena ondo komunikatu behar da, dena batera lan egin behar du, diferente sistemak erabiltzen dira, eta bakoitzak independenteki testatu da, hemen egon ziren sistemak hemen testatu ziren, Asturiasen edo
munduan zehar egon diren sistemak testatu dira individualki, baina orain denak batera lan egin behar dute, eta hori ajuste bat eta denbora bat behar du, eta horretan gaude. Mantenimendu zein egokitzapen lanak egiteko teknikerreko ingeniariek biki digital bat erabiltzen dute. Hau da, teleskopioa aurrez aurre balute bezala kontrolatzeko aukera ematen dien sistema bat. Txileko sisteman edozein aldaketa egin baino lehen, aurrez biki digitalean probatzen da. Teleskopioaren ispiluak mugitzen dituen ardatz nagusiak azimut izena du. Haren kontrol sistema teknikerren garatu dute. Teleskopioa bizkor eta zehaztasunez mugitzea ahalbidetzen du, eta erronka handia izan da. Teleskopioa 200 toneladako instrumento bat da, oso astuna da, eta orduan horren kontrola oso zaila da, nahiko zaila da, bale? Eta orduan, gaina oso azkar mugitu behar duzu, 200 tonelada izateko, eta oso prezisua izan behar duzu. Azimuteko movimentua 10 gradu segunduko da. Hori da, beste teleskopio baten konparatuta, adibidez, 10 aldiz, 20 aldiz bikoizten du. Teleskopioa mugitzeko sistemaren parte dira kableen biratze sistemak ere, bai kamerarenak eta baita azimut ardatzarenak ere. Biratze sistema horrek kableak tenkatzea edo nahastea saiesten du. Ez da lan erraza, 100 kable behar direlako mugimenduak egiteko. Kamera segitu behar duzu, kamera ez esforzatzeko, suabe juteko, kamera eta kabliak batera juteko oso suabe, vibrazioak ez edukitzeko kameran. Eta azimuten kasuen nola oso azkarra dan, mugimendu hori nahiko prezisua izango behar da, eta azimuten segimentua egin behar duzu. Teleskopioaren ispilua estali eta babesten duen mekanismoa ere Eibarren diseinatu eta garatu dute. Babes estalkiaren kontrola garatzea ez omen da zaila izan, baina diseinu mekanikoa garatzea bai. Konplexutasuna sistemak bete behar duen funtzioak eragiten du. Izan ere, ispilua gainera erori altzaizkion objektuetatik babestu behar du. Sistema horiek egiteak bere zailtasuna izan badu ere, ingeniarien esanean gainditu duten erronka handiena, behatokia osatzen duten gailuen arteko komunikazioa izan da. Denbora errealean milaka datu jaso eta bidali behar direlako aldi berean. Zailtasunak zailtasun, Bera Rubin behatokiko proiektuan lan egitea berezia izan da teknikerreko kideentzat. Teknikerrentzako azkenean proiektu oso handia da, 10 urte baino gehiago daramatzagu honen garapenakin, eta enpresa punteroa, munduan zehar punteroak dagoen enpresekin lan egiten dugu. Eta gero pertsonalki han egotea oso polita izan da, azkenean inun bezala zaude, mendian galduta, eta oso proiektu interesgarri baten lan egiten. Bera Rubin behatokia duela 20 urte diseinatu zuten. Tarte horretan teknologia asko aldatu da, baina behatokiak lortu dituen irudi bikainak ikusita, nabaritzen da bidean egokitzen asmatu dutela.
Afizioa eta ofizioa elkartzen dira Gaizka Murgaren egunerokoan. Bilbotar hau ingeniaria da, eta Idom enpresan dihardu lanean astronomia eta espazioa alorra zuzenduz. Bilboko astronomia elkarteko kide ere bada, aspalditik, eta eskolak ematen ditu Euskal Herriko Unibertsitatean. Teleskopioak dira bere espezialitatea, haien iraganaz orainaz eta geroaz hitz egingo dugu berarekin. Kaixo Gaizka. Kaixoinekin. Bera Rubin behategi astronomikoko teleskopioari buruz jardun dugu oraintxe eta zu teleskopioetan aritua zara, ezta? Zer iruditzen zaizu? Dagoeneko irudi ikusgarriak ari gara jasotzen handik. Bera Rubin teleskopioa da, izango da, zintze egiteko makina ikusgarri bat. Dauka oso tamaina handia eta ikus eremu oso handia. Eta joango da argazkiak ateratzen, oso resoluzio handiarekin, eta bakarrik lagunetan izango da gai, zeru osoko argazki bat ateratzen, horrengo lagunetan beste bat. Eta konparatzen argazki bat eta bestea izango da gai nabaritzeko aldatu diren gauza guztiak. Eta ikusiko du supernovak, asteroideak, kometak eta loka gauza guztiak. Zer ekarpen egin diezaioke horretaz gain astronomiari, Bera Rubinen lanak? Beste teleskopioak daukate instrumento asko, oso desberdinak bata bestearekin, eta egiten dutena da oso eremu txikian, oso ikus eremu txikian, aztertu zer dagoen, eta egitea espektroak, eta gauza desberdinak. Bera Rubin teleskopia bakarrik aterako du argazkiak, eta konparatzen topatuko du gauza berri guztiak horra duenak. Galileo Galileik erabiltzen zituen tramankulu haiek, eta gaur egun erabiltzen diren teleskopio modernoetara bidaia egingo bagenu, zertan aldatu da teknologia? Gauza asko aldatu da. Lehenengo teleskopioak ez bakarri Galileorena, bezik eta urrengoak ziren artisau lanak, gaur egun egiten diren gutxienez proiektu handiak, dira nazioarteko kolaborazioak, eta dira oso sistema teknologikoak. Teknologia dago sartutan teleskopioaren alde guztietan. Optikan, mekanikan, elektronikan, softwarean, eta dira makina ikusgarria zentzorretan. Galdetuko banizu zeintzuk diren teleskopio moderno horien ezaugarriak, zeintzuk azpimarratuko zenituzke? Gaur egungo teleskopioak handiak, dira guztiak, datu guztiak izpiluak osatuta. Eta ez lenteak? Lenteak erabiltzen zen lehen, baina metro bat baino handiagoak ezin dira egin, berez izpilio moderno guztiak dute izpiluak osatuta. Baina zergatik izpiluak erabiltzen? Izpiluekin egin alditugu askoz teleskopio handiagoak. Izpiluak daukate erraztasun bat, eta da normalean erabiltzen dugula bakarrik alde bat. Eta bestean jarri aldugu soporteak mantentzeko eta ziurtatzeko izpilua ez dela tolesten. Lenteekin ordez, bakarrik heldu aldugu bordetik. Bi aldeak utzi behar dugu barruk aldea libre argia pasatzeko. Eta aurrerakuntza teknologiko horien guztien helburua da hobeto bereizmen handiagoarekin eta urrunago ikusteko, ezta? Hori da simple azalduta. Hori da. Egiten ari gara aldugun guztia, astronomoek eskatzen dituen instrumentoak egiteko. Eta beti nahi dute argi gehiago biltzeko, eta horretarako dira oso interesgarria zabalera handitzea, eta bereizmen handia izateko ere, eta zentzu horretan ere oso garrantzitsu. Tira, beste berezitasun bat eta oso bitxia gainera da, teleskopioak toki jakin batzuetan kokatzen direla, ezta? Zein da arrazoia? Lurretik zerua behatzeko egiten dugu atmosfera barruan. Eta atmosfera alde batetik argi mota batzuk zurgatu egiten du. Eta hori oso ondo dago, izpi ultramoreak eta infragorriak kaltegarriak dira eta zentzu horretan babesten gaitu. Izakiok. Baina ez digu ikusten uzten uhin luzera horretan etortzen edo jasotzen dugun informazioa. Eta beste alde batetik, atmosfera da fluido bat, dago turbulentzia eta izarra behatzen ditugunean, egiten dugu fluido horren barron eta turbulentzia irudi kalitatea ondatzen du. Horregatik jartzen dira, edo bidaltzen dira, baita espaziora teleskopioak? Hori da, lurran saiatzen gara bilatzen mendi tontorrak, baina erarik hoberena turbulentziaz libratzeko da pasioire bidaltzeko. Atmosferari gabe ez dago arazorik. Logikoa.
Teleskopioek zerua behatzeko balio dute, baita gazteenei jakinmin berriak pizteko ere. Horixe da besteak beste Mondragon Unibertsitateko fisikako laborategi honetan egiten dutena. Laborategi honen helburua da ikasleek esperimentatzea teorian ikasi dutena. Fenomeno fisiko guztiak bertatik bertara bizi ahal izatea eta ikasgelan ikasitakoak benetakoak direla egiaztatzea. Industriari aplikatutako ingeniaritza fisikoko graduko ikasleak dira. Eta gaur fisikaren oinarrietan sakonduko dute. Ikasitakoa, ondoren, ingeniaritzako arlo ezberdinetan aplikatzeko. Horretarako laborategian 100 esperimentutik gora egiteko aukera dute. Tartean, fisika erlatibistarekin zerikusia dutenak eta teleskopioak ardatz dituztenak. Hemen dauko Newton teleskopioa Dobson monturaduna eta ontxe bertan hau kolimatzen gabitz. Ditxun bi ispiluak lerrokatzen gabitz, gero ikusiko gauen irudisa askoz ere kalitatean handiagoa izateko. Eta hortako lehenengoko jartzen gau argi bat, ispilu txikinera doiana, eta hori ispilu zentralearen erdixan argisa bertara eruateko, eta gero argi hori berriz be optikan daukogun diana baten ardira bideratu digau. Galaxiak unibertsoan espantxioa ikastezu, eta azkenean ez dakazu modurik hola ziurtatzeko, ez? Eta teleskopio hauekin, hainbat behaketakin, kalkulatu dezakegu, eta esan dezakegu azkenean unibertsoa espantxioan daola, eta hainbat gauza gehiago, eta azkenean oso aberazduna da, ez? principio no hay un telescopio que sirva para todo. Printzipioz, ez dago denerako balio duen teleskopiorik. Teleskopio batzuk espezializatuago daude behaketa mota batean. Planetak edo ilargia lurretik behatzea ari garenean, adibidez, Maxutop optika duen teleskopio batek ispilu primarioa eta aberrazioak zuzentzen dituen lente bat konbinatzen dituenak oso ondo funtzionatzen du oroa. Corrige aberraciones, funcionan en general muy bien. Laborategi honetan 5 teleskopio dituzte eta bakoitzak bere funtzioa betetzen du. Bat adibidez automatikoa da eta zeruko edozein argazki ateratzen du. Beste bat zeru sakoneko objektuei, hala nola galaxiei eta nebulosei argazkiak ateratzeko prestatua dagoen lente handiko teleskopio errefraktorea da. Luego tenemos otro tercer telescopio. Hirugarren teleskopio bat ere badugu, hemen atzekoa. 200 eta 250 milimetroko islagailu bat da eta espektrografo bat akoplatzen diogu goiko aldean jasotzen duen argiaren analisia egiteko. Teleskopioen zeregina da begi hutsez ikusezina den mundu bat ikusaraztea, eta ikasleen zeregina ikasitakoa praktikan jartzea. Eta hori egingo dute gaur unibertsitateko teilatuan. Lehenik eta behin teleskopioa iparrera begira jartzen dugu eta gero iparrizarrarekin lerrokatu. Teleskopioak lerrokatzen eta gailu hauek dituzten oinarrizko automatismoak nolakoak diren ikasiko dute. Esta es la imagen que hemos obtenido de M51. Hau da lortu dugun M51aren irudia 5 minutuko argazki batekin. Teleskopioa programatua dago 5 minutuko argazki batzuk egin ditzan. Gutxi gora bera, ordu eta erdi egongo gara argazkiak egiten eta ondoren argazkiak gain jarriko ditugu seinalearen eta zarataren arteko erlazioa handitzeko. Bilbo ez da zerua behatzeko tokirik aproposena duen argi poluzioarengatik, baina teleskopioen munduan lehen pausuak emateko egokia da. Ilargia ere inoiz ez bezala ikusi dute. Ikusten dira kraterrak, Praktika hauek baliagarriak izango dira aurrerago egingo duten irteera astronomikoa prestatzeko
eta kosmosaren edertasunaz gozatzeko esperientziaren bitartez. Handipen handiko teleskopioak hobeak dira? Ez, nahita ez. Handitze edo zoom aukera handiena duten teleskopioak ez dira, nahita ez onenak. Beste aldagai batzuk ere kontuan hartu behar baitira. Hala nola, lentearen edo ispiluaren irekiera eta baldintza atmosferikoak. Naiz eta ikaragarrizko handipena izan, teleskopio batek ematen duen irudia, ez bada, ez garbia, ez eta argitsua, ez du emaitza onik emango. Horregatik da garrantzitsua, ispiluaren edo lente nagusiaren tamaina kontuan hartzea. Zenbat eta diametro handiagoa izan, orduan eta argi gehiago bereganatuko du, eta irudi garbiagoa lortuko du. Zeruaren eta atmosferaren egoera ere garrantzitsua da. Naiz eta handipen handiko teleskopioa eduki, argi poluzioa edo atmosferikoa duen hiri batean erabiltzen bada, zerua okerrago ikusiko da gama baxuko teleskopio batez zeru garbia baino. Oraintxe, ispiluak eta lenteak izpide izan ditugunean, tamaina aipatu dugu, ez da? Tamaina oso garrantzitsua da, teleskopioak diseinatzerakoan. Teleskopioaren tamaina edo lehenengo ispiluaren tamaina determinatzen du zenbat argia biltzen duen. Eta hori da oso garrantzitsua. Argi gehiago biltzen badugu teleskopioarekin, objektu tenuagoak ikusteko gai izango gara, eta horrek izan nahi du urrunago askotan, urrunagoak eta kapasitate gehiago izango dugu. Tamaina zarago beste teknologia askotan egingo zuten aurrera teleskopioek, ezta? Zertan egin dute aurrera? Bai, salto hori izan da posible teknologia batzuen bitartez. Bat da optika aktiba, eta horretan datza ispiluak mugitzea eta birkokatzea egiturak tolesten diren heinean, optika ispilu segmentatuak, gaur ispilu handiak eta oso handiak ez direnak ere ez dugu egiten pieza bakar batean, baizik eta zatika, eta hori eta optika adaptatiba. Horrek laguntzen du atmosferaren turbulentzia konpontzen. Gaur egun erabiltzen diren ispiluen tamainak zenbatekoak dira? Azken belaunaldikoak, ziren 8 eta 10 metro artekoak, eta zentzu horretan bera Rubin izango da belaunaldiko horren azkenengo teleskopioa, nahiko berezia, eta orain gaude egiten teleskopio erraldoiak, eta daude proiektuan 3, batez ere, 2 estatu batuetan, bat 25 metrokoa, beste bat 50 metrokoak, eta Europan gaude prestatzen LT. Teleskopio izugarri handia izena jarri dio Europako behatoki australak, Txilen, Atakamako basamortuan eraikitzen ari den teleskopioari, baina ELT siglez deitzen diote. Gauzak zeharo okertzen ez badira, 2029-rako bukatua izango dute. 80 metroko eraikin batean sartuko dute, eta orduan inoiz eraiki den teleskopiorik handiena izango da. 39 metroko diametroko ispilua izango baitu. Ispiluaren tamaina izugarriak argia jasotzeko gaitasun paregabea emango dio. Bere tamaina dela eta zientzialariek diote ELT teleskopioa planeta berriak aurkitu eta ikusteko tresna egokia izango dela, eta baita haien atmosferaren karakterizazioa egiteko ere. Hortaz, makina berriak funtsezko galderei erantzuten lagunduko du, planeten eraketari eta bilakaerari dagozkienak, beste izar batzuen ingurune planetarioei buruzkoak, eta zergatik ez, baita gure eguzki sistemaren eta lurraren singularitateari buruzkoak. Proiektu erraldoi hau herrialde askoren arteko elkarlanean oinarritzen da, eta Euskal Herriko enpresak ere ari dira ELT-erako lanean. Idomena zuzen, ELT behatokian jarriko diren 2 instrumentu garatu eta fabrikatu dituzte. Loko akronimoarekin bataiatu dute horietako bat. Kontakturik gabeko metrologia sistema bat da,
Obiektu baten dimentsioak, ezaugarriak edo baldintzak, kontaktu fisiko zuzenik gabe neurtzeko aukera ematen du. Bi ispilu egunero aldatu egin behar diez mantentze lanak egiteko. Orduen, ispilu berri bat jartzen danean, loko erabiliei egiten da, ispilu berri hori alboko ispiluekiko lerrokatzeko. Ispilu hori kentzeko arrazoia da, ispiluaren gainean deikon errekubrimentua berriztea. Ispiluak lerrokatzea lan fin-fina da, 150 nanometroko zehaztasuneraino iristea lortzen dute eta. Ispiluek denborarekin erreflektibitatea galtzen dute, hau da, jasotzen duten argia islatzeko gaitasuna. Horregatik, egunero 2 ispilu aldatuta, urtero ispilu osoa berriztuko dute ELT-en. ELT-erako egiten ari den beste sistema garatzeko berriz, tailer bat alokatu behar izan dute. Izan ere, makinek 8 metro baino gehiagoko altuera dutenez, tokia behar dute. Fokoaren aurreko estazioak dira. Hau da, teleskopioaren ispilu nagusitik datorren argia jaso eta behatokian dauden tresna zientifikoetara bideratzen duten makinak. Teleskopiotik datorren argi hori aztertzeko ere erabiltzen dira. Teleskopiak ateratzen ari den irudia analizatzen dugu, ikusten dugu nolakoa den irudi hau, mugitzen den edo establea den daukan irudiaren kalitatea neurtzen dugu, gero optika adaptatiboaren bitartez korrekzioak egin analizateko. Guk bidaltzen dugun informazioaren arabera. Sistemak sentsorez betetako 3 beso ditu. Horietako bakoitzak gida funtzioa duen izar bati jarraitu behar dio. Horrela, zientzialariek jakin dezakete, atmosferak irudian deformazioren bat eragin duen ala ez. Fokoaren aurreko estazioak ELT-ko teleskopioaren hodi nagusiaren alboetan kokatuko dira, Nasmith izeneko plataforman. Horrelako behatokietan tresna zientifiko pisutsuak jartzen diren egituran. Hemen handiak ikusten dira makinak, han txiki ikusiko dira. Behin 2 sistemak muntatuta dituztela, orain probak egiten ari bira ingeniariak. Urte bukaerarako dena prest edukitzea espero dute. Gero 3 urteko etenaldia egin munduan zehar banatuta dauden gainerako sistema guztiak prest egon arte. Ondoren, Txileraino bidaiatuko dute. Sistemak ezarri, martxan jarri eta probak egingo bituzte Atakaman bertan. Gaizka, zuen puntako lana ikusi eta ezagutzeko aukera izan dugu oraintxe ikusi dugun erreportajean, bazarete nor espazioan behatzeko teknologiaren mapan ezta, esan daiteke zaila da hor egotea, hor kokatzea zuen lekua izatea. Oso posi gaude, gustatzen zaigun eremu zientifiko batean lan egiteatik, eta bueno, hemen bai erabiltzen dugu behar diren teknologia, kolako sistemak egiteko, optika, automekanika. Noraino iritsi daiteke teknologia? Ezagit, 50-100 metroko espiluak egiteko gai izango zarete etorkizunean? Zaila da etorkizuna arro ikustea. Batzuk esaten dute hau izango dela inoiz egingo den teleskopiorik handiena. Hortxe bukatuko dela. Ez dakigu, ze aurrerakuntza teknikoak etorriko diren, posible egiteko, handiagoak egiteko, koste bajoa batekin, zehatzeko egiten apurtxo bat handiagoa, baina lehenengo ikusi behar dugu nola funtzionatzen duten teleskopio horraldi hauek, eta ja plana egingo dugu hurrengorako, edo egingo dute. Izan ere gauza bat izango da, enmuga teknologikoa, eta beste aurrekontuaren muga, ez da? Hori ere garrantzitsua izango da. Garrantzitsua, bai. Ederki Gaizka, eskerrik asko. Kasu zurinekin. Gaurko saioan ikasi dugu urrutira begiratzeko gailu harrigarriak direla teleskopioak eta bukatzeko erakutsiko dizuegu argazki makina bat erantzizkero zer egin daiteken. Adibidez, hauek bezalako irudi ederrak lortu daitezke. Halaxe egiten du Iñaki Lizaso irundarrak. Ingeniari elektronikoa da lanbidez,
eta astroargazkilaritza da bere pasioa. Arantza Zientzia Elkarteko kidea ere bada, aspalditik, eta nazioarteko medio espezializatuetan argitaratzen ditu bere lanak. Mundu osoan zehar ibili da irudi hauek lortzeko, baina zuek etxetik irten gabe gozatu dezakezue bere lanaz astrosurf.com webgunean. Zeru izarratuaren argazki galeria bikain honekin bagoaz. Datorren asterarte, agur!